Historia. Haustura ala erreforma, laugarren atala, indarrez ezarria. Orduko Euskal Herriko gehiengoa kartzelan ginen, guztiok, ginen, Franco noizilko, zai. Itziar Aizpurua. Adi, telebistan intzazu kontu, telebista txuri beltz baten, eta argazkiak agertzen zian. Guk egoten ginen antzerki bat ikusten bezala, bapatean agertzen zen. Franco oso gaizki ez du irauten pezekoak, oso importantea, pezekoak esate zuten. Guarantxe izan dugu abokatuarekin, oiak abogatua beti zeukaten, abokatuarekin bisita, eta hau diote biharko ez duela irauten. Telebistan, Franco. Gimnasia egiten. Txampa. Jende guztia. Baina ez dago eskubiderik gezurretan da. Baina beira nola dauan. Arrunta guztiak nahaztuta. Banei esaten dit ez dakiz zerbait. Sekulako giro hori. Barregitekoa. Antzerki osoa. Antzerki irribarrea. Urrengoan. Hiltzen dago, ez du aguantatzen gehiago. Eta ja, zea eta agertzen zain ja, zeak tabar, baina bapatean, nola da, arnazketako ze ipinita, eta ez du aguantatzen biharko. Beste, urrengoa, beste. Baina un batetik bestea. Bueno, barre egitekoa zan, izugarri izan zen. Nik esatu nahi. Mira, hemen, zea, Arias Navarro zen orduan gobernuko presidente, hori zea tartekoa. Arias Navarro, gorbata beltzez agertzen ez den bitartien, hemen ez da hil, ordu arte. Gorbata beltzez, txuri beltzeko telebista baten. Bueno, agertu zanien, gorbata oso beltzatzuen. Zeren, agertu zan esanaz. Bere mutxurrekin, negarrez, aldi sopletiak onela zuen. Españoles, Franco ha muerto. Españoles, Franco ha muerto. Mi voz llegará a vuestros hogares entrecortada y confundida por el murmullo de vuestros sollozos y de vuestras plegarias. Es natural. Es el llanto de España que siente como nunca la angustia infinita de su orfandad. Es la hora del dolor y de la tristeza. Bueno, arnaz hartu, poza, hango zea gure, behintzat beste bide badauka, gurein beste zerbait begiratu behar dugu. Baina hiltzenean Franco eta hori entzun da gero Arias Navarro agertzen zailu Alkalako zuzendaria esanaz. Comprendo la situación de ustedes, pero no quiero ninguna exteriorización de alegría. Eta antzeko zerbait Kartagenako kartzelan, hau txikiz, ekonomatoan kafea edo behar zutena hartzeko debekatua. Porque aquí no se celebra nada. Bueno, guri low piper, gure saltoak, zeak, hau da bestea. Bueno, begiratu behar dugu, baina ginen gure keskakin, Zaten Euskal Herria zintzo eta gogor bagenekien borroka bazegoela. Ordurako, askatasun demokratikoaren aldeko bazela hor, estatutu, lau herrialdeko estatutua inguruan nahi aizala borroka bat antolatzen hor, eta horren inguruan autodeterminazioa bere bagnezagula. Hori horren posa horren xaxara horren gogoa bagenuen, baina egia da, ospatzeko gauza asko genuela. Ospatzeko esaten digu ezin degula ospatu, baina ospatzeko aquí no se celebra nada, pero nosotros sí celebramos. Gauza asko daukagu ospatzeko. Gauza asko. Zatik egin dugu gauza asko. Egia da baita ere Frankok izan zuena.
Dejo atado y bien atado. Los equipos móviles de Radio Nacional de España y Televisión Española se disponen a realizar la transmisión desde el Palacio del Pardo del tradicional mensaje de Navidad que Su Excelencia el Jefe del Estado dirigió a todos los españoles el 30 de diciembre. El director general de Radio y Televisión, don Adolfo Suárez, supervisó personalmente dicha transmisión. Una vez más en estas postrimerías del año en que recogidos en vuestros hogares os alegráis con la esperanza sobrenatural de la Navidad, me dirijo a vosotros para que examinemos juntos las vicisitudes del año que termina y descubrir en lo posible el horizonte de los años venideros. Respecto a la sucesión a la jefatura del Estado, sobre la que tantas maliciosas especulaciones hicieron quienes dudaron de la continuidad de nuestro movimiento, todo ha quedado atado y bien atado, con mi propuesta y la aprobación por las Cortes de la designación como sucesor a título de rey del príncipe don Juan Carlos de Borbón. Todo ha quedado atado y bien atado. Juan Carlosen etorkizuna aldez aurretik ezarritakoa da, ez? Aukera batzuk egon ziren, negoziatzen dute Miarretxetik paren Franco eta bere aita Juan garai horretan Lisboan bizi izana, eta Juan Carlos Francoren ordezkoa izateko ja 10 urtekin iristen da peninsulara, Madilera, Italiatik, ezekien gaztelania. Gaur egun oraindikan kostatzen zaio. Baina Iñaki Egaña, historialaria. Hiru urte egingo ditu ikasketak egiten Donostin jesuitekin. Eta gero, gerokoa oso frankista, gero 81 estatu kolpearen montajearekin ematen du demokraziaren salbatzailea eta bar, baina bere izaera izan da, niretzat behintzat izan da jarraipenaren lehen aipatu dugu hildo bat egon da resistentzian eta erregimenean antzeko zerbait egon da, ez. Le général Franco est vraiment une figure décisive historiquement et politiquement pour l'Espagne. Il a su nous en sortir ou résoudre notre crise de 1936. 1969an, Juan Carlos orduko Espainiako printzeak Suizako hedabide bati emandako elkarrizketa bateko pasartea da hau. Francoren onurak azpimarratu zituen. Urte horretan bertan izendatu zuten korte frankistek Francoren oinordeko. Et pour vous personnellement, que représente le général Franco? Pour moi, c'est un exemple vivant, jour à jour, par son dévouement patriotique en service de l'Espagne. Et à part ça, j'ai pour lui une très grande affection et admiración. En el Palacio de las Cortes, reunidas en pleno extraordinario, el jefe del Estado pronuncia un histórico discurso del cual reproducimos el siguiente pasaje. Así pues, consciente de mi responsabilidad ante Dios y ante la historia, y valorando con toda objetividad las condiciones que concurren en la persona del príncipe don Juan Carlos de Borbón y Borbón, que perteneciendo a la dinastía que reinó en España durante varios siglos, ha dado claras muestras de lealtad a los principios e instituciones del régimen, se halla estrechamente vinculado a los ejércitos de tierra, mar y aire, en los cuales forjó su carácter, y al correr los 20 años ha sido perfectamente preparada para la alta misión a que podía ser llamado, y por otra parte, al reunir las condiciones que determina el artículo 11 de la Ley de Sucesión en la jefatura del Estado, he decidido proponerle a la paz como mi sucesor. En nombre de Dios y sobre los santos evangelios, juráis lealtad a su excelencia, al jefe del Estado, y fidelidad a los principios del movimiento nacional y demás leyes fundamentales del reino. Sí, juro lealtad al jefe del Estado y fidelidad a los principios del movimiento nacional y demás leyes fundamentales del reino. Si así lo hiciereis, que Dios os lo premie, y si no, os lo demande.
Floren Ahoiz, Iratzar Fundazioa. Pentsazazu, jende askorendako kasi Franco hilezkorra zela, ez? Hau luzatzen aizen, heriotzak izan zuen, izugarrizko efektua maila guztietan, eta jende guztiak espero zuen egoera bera ezin zela mantendu Franco gabe. Hor, bakoitzak egiten zituen bere kalkuluak, batzuek pentsa dezaketen erregimenaren moldaketa txikiekin segitzeko borondatzea ala ez, baina argi zegoen guztiendako zerbait oso garrantzitsua aldatzen zela, ez? Azken finean diktadore bat hiltzen dean, beti berri ona da, baina baita ere esan behar da, ohean hiltzela, ez? Eta horrek ere zapuzketa handia izan zen, horrek zapuzketa ekarri zien, askori, beti izan zutelako Franco atxilotua edo garaitua eta epaitua izateko esperantza hori etzen inoiz gertatu, tamalez. Nik esango nuke frankismoak etorkizuna denboraz prestatu zuela. Eta maila batean Franco eta frankismoaren testamendua maila batean irailaren 27 da, hor badago zea bat, eta da frankismoak indar politiko-militar, indarkeria erabiltzeko gaitasun bat gorde du uztailaren 18tik eta azken momentutan oroitzen du, hori da testamentu bat, hemen dago indar hori, momentu batean beharrezkoa balin bada, hemen dago, ez da desagertu, inork ez gaitu, hau da, frankismoen ikuspetik inork ez gaitu garaitu, guk ez dugu galdu, irabazi genuen, 26ko gerla, eta hemen gaude, eta indar hori hemen dago, gure buru aldatu behar dugu, beste zerbait ekarri beharko da, nahi duzuena, baina indar hori dago, eta hor dago testamendu bat. Baina berez testamendua, horregatik niretako oso simbolikoki oso garrantzia handia dauka Orienteko plazan dagoen argazki horrek, ezta Franco eta Juan Carlos agertzen direnean, momentu horretan, ez? Ze pentsa ziteken, Franco agertuko da, eta azken finean, estatu ejekuzio batzuen defentsa da munduari aurre egiteko, eta horrela ez munduaren eragile demokratikoen kontrako mezu bat erabar, igual batek pentsa dezake, ateratzen dugu Franco, eta Juan Carlos gordetzen dugu, beste paper bat egin behar duelako, eta ez, biak agertzen dira. Horregatik esaten dut, hor testamenduaren abisu batzuk behintzat argi usteko borondatea badago. Baina, eta argazki horrek ekartzen du bestea, testamentuaren funtsa. Eta testamentuaren funtsa horregatik askotan aipatzen den esaldia da. Atado y bien atado, hori beste esaldi batzuk ez bezala, egiazko esaldia da. Ez da errepikatzen den gauza, topik ez esan zuen Frankok, eta esan zuen 79an zuzen ere korte frankiste Juan Carlos Borboi ondorengo gisa izendatu zutelako. Momentu horretan, orduan Frankok egin zuen diskurso bat, eta esan zuen, hau egiten dugula dena geldi dadin lotuta eta ongi lotuta. Sanguratsuki, momentu horretan Juan Carlos Borboiak onartzen du izendapena eta egiten du diskurso bat, eta diskurso horretan esaten du aldarrikatzen duela zilegitasuna, 36ko uztailaren 18aren zilegitasuna aipatzen du. Hori ere oso argia da. Hor dago testamendu politikoa, ezta? Hor dago, eta da, hemen gerla bat egin da, altxamendu fascista bat egon da, interes ekonomiko, politiko eredu baten arabera, eta batez ere demokratizazio aukerak eta herrien eskubideen aukerak ukatzeko, horretarako eginda estatua eta geroko sarraskia, hori dena eginda horregatik, horri deitzen diote zilegite ez, uztailaren 18aren zilegitasuna, hori da. Eta, hori aipatzen denean, aipatzen ari da testamendu politiko bat. Eta testamendu politiko hori ez da gauzak ez dira aldatuko eta segituko dugu diktadurako hamarkadetan bezala. Ez, testamendu politikoa ez da hori. Hori Frankok hori egin nahi izan ezkeo, ez zuen monarkia berreskuratuko. Egingo luke beste zerbait. Hor, bazegoen beste gauza bada, Frankok hori bere borondatez egiten zuen. Franco Hitler eta Mussoliniren laguna zen, baina bere borondatea aldatu
bilakatu behar izan zuen, Estatu Batuen laguna, eta Britainia Handian laguna bilakatu behar izan zuen, eta etzen bere asmoa, baino egin zuen. Eta gero ziurrenik frankismoaren eta nukleo gorren asmoa etzen behar bada, ez da monarkia itzultzea, ez da diktadura eraldatzea. Baino egin zuten behartuta ikusi zutelako bere burua, arrazoi kanpoko eta barneko presioengatik, eta sostengu ezina zelako horrelako erregimen bat ja orduko Europan, baina gaitasuna izan zuten baldintza jartzeko. Orduan, ez zuten kontrola galdu. Horregatik testamenduaren garrantzia hori da, ez? Testamentuaren garrantzia da. Ados, egongo da transizio bat, egongo da regimenaren transformazio bat, baina transformazio horretan egongo dira piloto batzuk, egongo dira elementu batzuk, gaitasuna dutena transizioa kontrolatzeko, ez? Ebitatzeko, nolabait desborde bat, gainezkapen gartatzen. Eta hori da testamendu politikoa batez ere. Frankok Borboiari esan zion azkenengo gauza. Heriotz ohean ja, ezta? Eta hori zen gauza guztien gainetik zaindu Espainiaren batasuna. El día antes de morir, yo me acuerdo que me cogió la mano, estaba en la cama y estaba al lado, sentado al lado, me cogió la mano y me dijo, Alteza, lo único que le pido es que mantenga la unidad de España. Y eso, si lo piensa uno, quiere decir muchas cosas. No me dijo mantenga esto, mantenga lo otro, no haga esto, no, la unidad de España, lo demás. Eta hori ez da kasualitatea. Zen Espainiar guk batzutan esaten dugu Euskal Herrian nazio afera da elementu nagusia, Espainiar estatuan nazio afera da elementu nagusia. Eta Espainiar estatuan ezkerraren esparruan gogoeta batzu balin badaude da erreprimitutako hori itzultzen delako etengabean. Espainian arazo nagusia nazio arazoa da, nazio anistasuna. Nazio anistasuna eta nazio batua edo unitarioaren arteko, bi ereduen arteko talka. Hori da afera nagusia Espainiar estatuan. Eta ezkerretik eta eskuinetik hori ulertu beharra dago, ezta? Eta, hala izan zen, ez da kasualitatea Frankok Espainiar batasunarekin zeukan obsesioa. Bazekien etzela bakarrikan batzuk ez duten, ez da estatuaren lurralde antolaketa, ez da goiti bera datorren matriz bat, eredu bat, lortzen duena ez bakarrita, hori importantea da, zen matriz horrek ez du Espainia herrien kartzela bilakatzen du, baina eske Espainiar herria ere kartzela barruan dago. Hori da kartzela bat, ez kartzela bat nun herri batzuek beste batzuek preso dituzten, ez, da kartzela bat nun guztiak gauden preso. Eta hori oso importantea da zen, da disiplinatze eredu bat oso ongi zekiten hori. Hori beti izan dutelako zergaitik, elitek dutelako beti komodin bat. Norbait deskalifikatu edo estigmatizatu edo baztertu nahi balin badute, esan dute, honek kolokan jartzen du Espainiaren batasuna. Eta hori da dugun on komuna handiena, eta beraz horrek artikulatzen du sistema politiko esanaz zer den zilegia eta zerrez. Eta horrek balio du, horregatik eskuinak oraindik ere Sánchezen gobernuaren kontra, egin daiteken zein aldaketaren kontra, iruditeria eta argumentario bera erabiltzen du, berdina da. Eta da, estatuaren Frankok Borboiari esandako azkenengo mezu hori, ez da, gauza guztien gainetik Espainiaren batasuna. Me dirijo a todos para felicitaros las Pascuas y desearos un año 1976 Juan Carlos erregearen Gabonetako mezua, bere familia zinguraturik, tartean gerora errege izango zen Felipe semea. Ha tenido como centro la enfermedad y la pérdida del que fue durante tantos años nuestro generalísimo. El testamento ofrecido al pueblo español es sin duda un documento histórico que refleja las enormes cualidades humanas y los sentimientos llenos de patriotismo sobre los que quiso asentar toda su actuación al frente de nuestra nación. Españoles. Arias Navarro, orduko Espainiako presidentea, Francoren azken hitzak telebistan irakurtzen. Del Altísimo y comparecer ante su inapelable juicio, pido perdón a todos, como de todo corazón perdono a cuantos se declararon mis enemigos sin que yo
los tuviera como tales. Creo y deseo no haber tenido otros que aquellos que lo fueron de España, a la que amo hasta el último momento y a la que prometí servir hasta el último aliento de mi vida, que ya se próximo. Os pido que perseveréis en la unidad y en la paz, y que rodeéis al futuro rey de España, don Juan Carlos de Borbón, del mismo afecto y lealtad que a mí me habéis brindado. Mantened la unidad de las tierras de España, exaltando la rica multiplicidad de sus regiones como fuente de la fortaleza de la unidad de la patria. Yo diría que al Gobierno se le pide con frecuencia que construya el Estado nuevo, el edificio del Estado nuevo, sobre el edificio del Estado antiguo, y se nos pide que cambiemos las cañerías del agua teniendo que dar agua todos los días. Se nos pide que cambiemos las conducciones de la luz, el tendido eléctrico, dando luz todos los días. Se nos pide que cambiemos... Adolfo Suárez, trantsizio garaiko Espainiako presidentearen hitzartzea Kongresuan. Perjudique a los habitantes de ese edificio. Pero también se nos pide a todos que ni siquiera el polvo que levantan las obras de levantar ese edificio nos manche. Y se nos pide también, en buena parte, que las inquietudes que produce esa construcción no produzca tensiones. No produzca tensiones. Hirurogeita hamabostean ere, nolabait ordura arte egindako sarraski guztiak eta bar, nolabait hasten dira eskutatzen estatuak. Sortzen da Batallón Basko Espainol, 1985. Eta lehenengo ekintza bortitza esan nahi dut, eta lehenago bazegoen Guerrilleros de Cristo Rey eta olako taldeak, baina ja antolatua zerbitzu sekretuek antolatutako talde sendo bat, gal baino sendoago, zango nuke gero aipatuko zergatik, egiten dute ekainaren 20an 19an hori inguru, egiten da lehenengo ekintza errefuxiatu baten aurka, Josu Urrutikoetxearen kontra egiten da, jartzen diote lehenengo bonbalapa, gero esaten dute lehenengo bonbalapa Euskal Gatazkan 82ko urtean edo jarri zuela eta hori gezurra da. Lehenengo bonbalapa jarri zuen Batallón Basko Espainolen Miarritzen Josu Urrutikoetxearen kotxean. Eta estanda egin zuen lehenago eta prestatzen ari zana hil zan. Eskerrak esan nahi detzen eta Josu Urrutikoetxea kotxea hartu zuen garaiko bikotearekin, semea eta alabarekin, alaba jaio berria gainera, irati. Eta hortikan aurrera, 7-8 urtez, Batallón Basko Espainolek Euskal Herrian bakarrik 600 ekintza egin zituen. 40 hildako. Galek, okerez banago, 27 hildako eragin zuen. Batallón Basko Espainolek 40. Galekoek egin zituzten 47-48 ekintza. Batallón Basko Espainolek 600. Beraz, Adolfo Suárez zan garai horretako izen potoloena, Fraga, Martín Villa, Rosón, Suárez, Calvo Sotelo, eta bar. Eta horiek X edo Xa hitza izan dute ere galekoek bezala. Transizio hori askotan modeliko bezala, saldu da, oso violento izan zen. Oso violento, nik usten dut azken urtetan zenbaketak egin dituzte, 150 hildako egon ziren. Ez bakarrik Euskal Herrian pila bat, militanteak ere egon dira atentatu pila bat, baina nik usten dut baldintzatu behar zuten. Helburu garbia, Italian egin zuten bezala eta beste tokitan nik usten dut gainera kontrainsurgenziaren lehenengo
gaur egun duela 100 urte da duela 50 urte, lehenengo urratza, ez? Gizartea bildurtu eta bozketak egongo direnean, hauei ez botoa eman, zen eta beti saltzan daude eta hildakoak, kontrahildakoak, ez dakide, eta bueno, nolabait bide batetik jorratzeko gizartea. Eta orduan, bueno, egia da, daudela ekintz batzuk eta gaur egun, hainbeste urte pasata gero, gogoan ditugu martxoak 3, 5 hildako Gasteizen, langileak, beste bat Basaurin, beste bat Tarragonan, 7 hildako, Jurramendi, 2 hildako, Jurramendikoa gainera, nik usten dut eredua dala. Jurramendin elkartzen direlako Batallon Basko Espainoleko eta Galeko kide asko. Eta, gogorra izango dudana, Jurramendiko prestaketetan, karlistek askotan esan duten bezala, Jurramendiko prestaketetan dirua emanez gainera, hori karlistek esaten dute, hori gainera ziurtatuta dago Araluze. Araluze etakak hil zuen bere bizkarzeinekin eta gidariarekin handikan gutxira. Consejero del Reino, esan nahi dute estatuko bizkar erzurra, frankista, erabat frankista, eta berak egon zan prestaketetan. Gaur egun, bere alaba da, terrorismoaren aurkako biktimen elkarteko presidentea eta aldarrikatzen du bere aitaren izaera. Hori, bere eskubidea du, ez? Baina kokatzeko pizka bat bakoitza ze eremua dagon. San Ferminak hor ere zigorreko kontu bat. Germán Rodríguez askotan aipatzen dugu, baina baita ere Barandiaran Donostian hil zuten, eta askotan suertatzen den bezala, 100 piko zauritu egon ziren, bala zaurituak Gasteizen. Esan nahi dut, helburua da hildako edo zauritu asko eragin, bildurtzeko gizartea. Gaur guk markatzen ditugu arauak, gu bidea markatzen dugu, eta markatzen bide horretatik ez doana, mendekoa izango du. Eta gizartearen babesa baldin badu, orduan, gizartearen babesa baldin badu, orduan helburua gizarte osoa da. Ari da beste neurri erraldoi batean suertatzen gaur egungo Gazan, ez? Baina garai horretako logikoa berdina da. Eta begira gertatu zen, gainera hori ikustea oso horreza da. Ez ziren atentatu itxuak, baina helburuak ziren langileak, Gasteizen bezala, eta beste toki batzutan bezala, abertzaleak, Alonsotegiko ekintza, alderdi jeltzaleko kideak ziren, eta tokia ere, 4 hildako. Jurramendikoak karlistak, garai horretan karlista gainera autogestionareak ziren. Sozialistak eta bar, autodeterminazio aldarrikatzen zuten. Esan gerra garaiko karlismoa, baizik eta beste, egokitua garaiarako. Orduan, eurak izan ziren helburuak. San Fermin, mugimendu, herri mugimendua, helburuak niretzako oso ondo markatuak, plan bat zegoen. Gero, ez dakit, kasualidadeak egon daitezke. Ze gertatzen da, batzuek onartzen dute bidea. Orduan, garai horretan, atentatu indiskriminatuak, eta ondoren, atentatuak diskriminatuak izaten dira. Batallon Basko Espainoleko garaian indiskriminatuak, bidea onartu eskero, Batallon Basko gal sortzen da eta helburu zehatzak dira.
de San Francisco no hay más gente. ¿Qué hacemos, cambio? Si hay gente, por ellos, cambio. Que recabes la autorización esa que tú sabes, puesto que ahora seguramente se nos cogerán, se nos meterán dentro de la iglesia sin necesidad de tirarnos piedras, cambio. Que no es posible aceptar planteamientos anarquistas o planteamientos utópicos en un momento como este es absolutamente indudable. Que el país no los va a tolerar y que el gobierno no los puede aceptar es evidente también. J3 para J1. Procedan a desalojar la iglesia, cambio. Sacarlos como sea, cambio. A ver ese fuego que ha sido al aire, cambio. Es la guerra en pleno, se nos está terminando la munición, las granadas y nos están liando a piedras que no es posible defenderse con ellos. ¿Qué tal está el asunto ahora por ahí, cambio? Se puede figurar, después de tirar igual mil tiros, pues, y romper toda la iglesia de San Francisco, pues han de contar cómo está toda la calle, está todo, cambio. Estas salinas que hemos contribuido a la paliza más grande de la historia, cambio. Por cierto, aquí ha habido una masacre, cambio. De acuerdo, cambio. Oye, pero de verdad una masacre, Vaya, pues venga! Urte hartan, 76an, nolabait oposizioa, irudi baterakoia emateko, deialdi egin zuten mundu guztia, partido guztia, klandestinitatean ziren oraindik, partido guztia Montejurrara joateko. Nota oficial de la Junta de Gobierno del Partido Carlista. Consideramos que el responsable directo de los acontecimientos que han costado la vida a una persona y 4 heridos graves de bala es el gobierno. Nosotros esperábamos que no se produjesen los hechos terroristas que se han producido, porque aunque teníamos informes directos y muy ciertos de que durante una semana se estaba incubando a través de medios y ayudas directamente de organismos oficiales, en esa semana en Irache, donde había hombres que estaban practicando y ejerciendo la acción terrorista, lo estaban incubando, no queríamos que fuesen capaces de llegar a estas últimas consecuencias. Hori antolatu zutenak, hor dago Nafarroako gobernador zibila eta bazuten plan bat. Claro, kontratatu egin zuten munduko mafia guztia. Gero gobernadoreak nalako autokritika egin zuen, esan ezaizu, esan genuen garroteak erabiltzeko, makilak erabiltzeko, baina ez tiroka astea. Nafarroari modu berezian iraintzen ziotela. Gehien bat beti gainera pentsatuz hemen ez egun kortasunaren kutsu bat edo violentzia edo ezin biziko ideia horiek edo bizipen horiek edo hemen zabaltzen balin baziren, inoiz etzen batasuna eginko beste hiru probintziekin, ez? Eta horrengatik modu berezian eman zafratu zuten Nafarroa. Eta hemen ere kontutan eduki behar da uztailaren 8 ostirela zela. Eta ostirel gauean, tozen ziren gipuzkoarrak, egun hori izaten zen el dia los gipuzkoanos. Orduan Gipuzkoatik etortzen zen jendeak, asteburua, jendeak lan egiten zuen. Eta orduan, eta hori zela eta, preseizki prestatu zutela egun hori ostzilera bateko. Ze pastu zen, aintzinetik ni pastu nintzen handik, zezenketa baino lehen, pastu nintzen handik, eta harritu ninduen zenbat polizi bat zeudenan. Osak, hori etzen izen gertakizun normal bat. Hoi lehenagotik, eta pankarta hori ikusi baino asko ze lehenagotik antzeuden, eta bueno, gainerako guztiak gero badazkigu ez, baina hori gertatu zen
modu horretan. Es necesario que el protagonismo político que claramente tienen los partidos políticos con representación parlamentaria se constituya en un protagonismo eficaz que colabore también con nosotros. Al fin y al cabo lo nuestro serán errores, lo otro son crímenes. Al fin y al cabo lo nuestro serán errores, lo otro son crímenes. Azken sekuentzia honetan, Gasteizen 76ko martxoaren 3an poliziaren artean izandako elkarrizketak entzun ditugu, eta orduko barne ministroa zen Fraga Iribarneren hitzak. Urte bereko Jurramendiko soinuak zuzeneko lekuko izan zen Jose Mari Espartzaren testigantza, eta 78ko Sanferminetako polizien grabaketak eta gertakari haien lekuko izan zen Patxi Urrutiaren testigantza. Azken entzun duguna Martin Villa zen, Sanferminetako gertakarien garaian Espainiako barne ministro zena. Analisia, Floren Ahoiz, Iratzar Fundazioa. Garai hartan iruditu edo ikus daitezke bi filosofia, bi logika, bi proposamen, bi eredu deitu nahi duzu bezala, Franco hil ondotik edo etor zitekena ulertzeko. Bat da austura eta bestea reforma. Austura gehiago hartzen zuen Portugalen gertatutakoaren antza, baino eta batzutan gaizki ere edo pixka bat nik uste dut distorsionatu dela garai hartan austuraren proposamenek izan zezaken esan nahia interpretatuz gutxi gorabehera iraultza batekin, ez? Diktaduraren derrokamiento politiko-militar batekin, Portugalen gertatu zen bezala, edo beste tubita, hori zen austurak hartzezaken forma bat, baino egon zitezken beste austura forma batzuk. Inkluso egon ziteken erreforma bat austura bilakatzen zena, ebiez maila batean Argentinan izan zena, edo beste toki batzuna, hau da, gertatu ziteken erregimenak hasieran bere baldintza jartzea, baino gero baldintza horiek gainditzea prozesuan. Orduan, erreforma austura hor bi gauza ezberdinak ziren, baino gertaziteken eta kontua da ze gertatu zen, zer inposatu zen, eta inposatu zen erreforma. Eta erreforma bazituen, eztabaida filosofikoetatik haratago, hau praktikoki zeukan bere eraginkortasuna. Hau da, zer egiten zen estatuarekin? Estatua demokratizatzen zen sakonki, hau da, depuratuz ardurak eta estatuan logika berri bat ezarriz, pertsona arduradun berri batzuk. Hori egiten zen ala ez, eta etzen egin, diktaduraren krimenak aztertzen, epaitzen eta zigortzen ziren bai ala ez, eta etzen egin, esanguratsuki gainera erregimenak, transizioan egin zen operazioa izan zen amnistiaren legea. Teorian, borroka antifrankistan epaitutakoak amnistiatzeko, baina praktikan bilakatu zena guztien amnistia. Horrela funtzionatu zuen, ez da? Baina etzen egin beraz, pentsa ezagun, altxamendu fascista, 40 urtez diktadura, pertsona bat ere ez dago zigortua guzti horrengatik. Pertsona bat ere ez, hori izugarria da, zero, hori izugarria da, ez? Eta hau, gogora ekarri behar da impunitateaz eta moralitateaz eta zoru etikoaz eta lako gauza batzuk, ez? Olako termino inguruan gauza batzuk esaten diren, hau oroitu behar dago, zero, diktadurako kriminal epaituak eta zigortuak dira zero, bat ere ez, eta hau, datu esanguratsua da. Zoran, reforma austura, estatua zen demokratizatu, krimenak zigorgabe gelditu ziren, etzen egin diktaduraren deslegitimazio politiko, kultural eta moralik, berez, egin zen legetik legera, eta ontzat eman zen batzuk frankista oheratu eta demokrata esnatu eta altxatu, Fraga adibidez. Hau da, sortu zen sistema politikoan azkenengo hamarkadetan alderdi funtsesko bat izan dena, alderdi popularra Frankoren ministrari horiek egindako alderdi bada, bestea beste Fraga, oso esanguratsua dira elementu horiek, argitzeko ez, austura reforma, igual behar bada garai hartan asko erabiltzen ziren terminoak, orain ikusita nebulosa batean hartzen aldira, eta igual pentsatu daiteke eskekara, austura pentsazina zen, besterik ez zegoen, ez, austura terminoak bideragarriak ziren, ez behar bada derrokamiento baten terminotan Portugalen bezala, baina bai beste termino batzutan, eta azken finean, esan bezala, reforman elementu horiek ez ziren ikutu, era berezian estatuaren batasuna bilakatu zen printzipio blindatu bat, eta legislazio frankistan bezala armadari ematen zaio Espainiar batasunaren zaintzaren ardura, eta hori oso esanguratsua da, hori konstituzioan
idatzita dago, literalki, eta hori gainera ez dago evoluziorik aurreko formulazioarekin, formulazio bera ez bada oso antzekoa da, orduan hor ere legetik legera egiten da, eta bistan da estatu forma, nazioarteko uztarketa eta eredu sozioekonomikoa, hau da, frankismotik zetorren turismoa, turistifikazioa, lurralden arteko banaketa, Madrilen zentraltasuna, elementu horiek, eta bistan denez ez, Espainiaren batasuna, horiek ikutu ezinak dira, eta estatu jefaturaren forma. Hoi gainera, orain denboraz, gauza batzuk aitortzen dituzte, ezta? Eta aitortzen dute momentu horretan ezin izan zutela, pentsatu zuten, batzuk jarri zuten, eta erreferendunean jartzen balin badu errepublika edo monarkia izango ote den, eta egin omen zituzten inkesta batzuk edo termometroa sartu, eta esan zuten ez dugu galdetuko, behar bada galtzen dugu. Orduan, elementu horiek, eta hau da importantena, funtzesko elementua, transizioaren funtzesko elementuak gelditu ziren jendartearen borondatetik at. Ez ziren eztabaidagarriak izan. Jendeak ezin izan zuen eztabaidatu, erregea republika nahiatu zuen, ezin zuen eztabaidatu estatuaren impunitatea, estatu eredua zentralista edo, gauza horiek ez ziren egon eztabaidan. Jendeari inposatu zitzaion dinamika bat, gero konstituzio bat botaketara eraman zen, eta konstituzio horren logika edo erreferendum horren logika zen, hau da aukera bakarra, bateak zetorriko den, hau onartzen ez bauzue. Baina, pentsa ezazu ez dela hobe izan. Eta hori txantai batekin oso antzekoa da, eta hau batez ere beste aukera guztiak ekuaziotik kanpo gelditu zirelako. Orduan hor egon zen disiplinamentu prozeso bat. Eta horretan, gauzen, pentsa ezagun, frankismoaren azken garaietan oposaketak parte handiena hausturaren aldekoa zela, eta narratibak ere, eta esperientzia eta posizio vitalak hausturaren aldekoak ziren. Gero etorri zen, beraz, eskuineratze bat, ahultze handi bat, posizio horietatik, eta hori egin zen betiko moduan, halako operazioak egiten dira, jendea nolabait konbentzitu erosiz parte bat emanaz negozioan nolabait esateko, eta hori onartzen ez dutenak egurtuz. Hori bai badela historian etengabean errepikatzen den pauta bat. Eta hori egin zuten. Horregatik Espainiar transizioa bereziki violentoa izan zen. Violentoa, nolabait disiplinatzea, hau da, zuek pentsatuko zenuten aduzuna, baina alako transizioa egingo da, eta transizioa termino honetan egongo da, eta ez dugu desborderik onartuko, ez dugu gainezka, herriak ez dizkigu erritmoak hautsiko, herriak ez herriek, Euskal Herria, hori ez dugu onartuko, eta gainera, badaezpada, ulertu ezazuen, hemen dago estatuaren aparatua, egunez, garai batean esaten zena, egunez uniformatuta eta gauez deskontrolatuta, horren mugak agerian uzteko. Eta hor, esanguratsua da, eta aipatzen diren datak oso esanguratsuak dira, eta gaina hor, momentu horretan etxai gisa hartu ziteken kasik edo nor disiplinatze bide horretatik pasatzen etzena. Zen pentsa ezagun Montejurra oso gauza bitxia da, baina hori luzatuko inateke ez, Nafar karlismoaren evoluzioan sartzeko, ez da, Nafar karlismoak albideratzen dio Frankori gerla irabaztea, karlismoak, oroar, fastizazio prozeso batean, hori da karlistek irabazten duten gerla bakarra, karlistak akabatzen ditu. Hori bitxia da, ez? Galtzen dituzte beste gerla batzuk eta gero eta indartsuago dira eta gero irabazten dute bat eta orduan akabatzen dira. Hain zuzen ere, beren helburuak bete gabe bukatzen dutelako eta gainera, eta gau, Montejurra zen karlisten mobilizazio bat, urtero egiten zutena, garai batean frankismoaren aldekoa, zen beraiek zen finean frankismoa ekarri zuten karlistek, eta gero denboraz urruntze prozeso horren baitan, eta hau bitxia da, eta baina politika alako da, erregimenaren esparrutik sortzen den gauza bat, bilakatzen da erregimenaren kontrako mobilizazio bat. Eta 76an hortxe daude, karlistak autodeterminazio eskubidearen eta Juan Carlos Borboiaren kontra, eta beraz, tradizio monarkiko batetik badatoz ere gai hori demokratikoki aukeratzeko, eta estatuaren nazio anistasunaren aldekoak eta bar, eta bestaldetik daude regimenaren aldeko karlista edo falangista, karlistez mozorratuta, azken finean estatu krimen batzuk hor provokatuz, eta gainera, orain gainera
ageri dira, ez, lekukotza batzuk, ja, Juan Carlos Borboi apuntatzen dutenak zuzenean, ezta? Hori estatuarekin lotuta dago, hori argi dago, ezta? Eta hori logika horretan kokatzen da. Izango da reforma, ez da izango austura, eta ze horretatik pasatzen ez aretenak kasu, eta insistitzen baduzue, ordainduko duzue. Etakoak, karlistak edo dena delakoak, ez? Eta hori da mezu bat, hori gaina, zergaiti, karlistek, orduko karliste hori behintzat, planteatzen zutena desborde demokratiko bat bazen, elitek egin nahi ez zuten zerbait, paktatuta zegona, baino gehiago, ez? Eta gauza bera gertatzen da Gasteizko langileekin. Gasteizko langilea hor dago beste botere bat, beste realitate bat, gainditu nahi duena, maila sozioekonomikoan eta maila politikoan reformak ekartzen duena, eta hor ere mezu bat eman nahi zaio, horri jendarteari esanaz, ez, eredu sozioekonomikoa ez da aldatuko, hemen gauza, demokratizazio prozesu batean gaude, baina demokratizazio mugatua. Eta beraz, zuek sobera aruntzago joan nahi duzu, eta hori ez dugu albideratuko, eta hobe duzu ulertzea, eta hitzekin edo bestelako mezuekin ez baduzu ulertzen, hemen duzue ulertzeko beste modu bat, ez. Eta logika horretan kokatu behar da, eta Nafarroari dagokionez, 1918ko San Fermietan gertatzen dena oso argia da. Hor dago operazio bat, eta simbologia guztiak, behar bada orain arraro egiten zaigu, pentsatzea herriaren agora edo herriaren plaza nagusia zezen plaza izatea, baina Iruña ere halakoa da, eta halakoa zen batez ere momentu horietan, eta hor esanguratsuki berdin da aitzakia da pankarta bat agertzen dela, pentsazazu ez estatuaren estabilidea koloka jartzen duen elementua, ezta? Baina hor nabarmena da, badola borondate bat, mezu bat zabaltzeko, gainea esan zuen zezen plazan ez daude sektore herrikoiak bakarrik, daude ere eliteak, eta orduan da Iruña osoari, Nafarroa osoari erakusteko. Hemen transizioa mendi joango da, eta hemen gaude, zezen plazan San Ferminetan berdin zaigu muga guztia zuek espero duzuena, hor dago gero Aznarren esaldi bat etorri zai burura, egunkariarekin zeustuzu ez ginela ausartuko, taupada hori dago, ez? Ze pentsa, eta hori hortik logika horretatik, ez uste duzu, hemen itxura demokratikoa da gauza bat, eta bestea da, ez genula 36ko gerla irabazi, gero, gerlari gabe lotutakoa galtzeko. Eta hori nola egiten da, violentzia. Orduan, erreformaren garaipen hori, erreformak irabazten du, eta austura baztertuta gelditzen da, ezin dela ulertu bakarrik estatuaren violentziari esker, ez da elementu bakarra, baina une berean ezin da ulertu erreformari erreparatu gabe, eta estatuaren violentziari erreparatu gabe. Eta violentzia hori oso bortitza izan zen, eta oso kasu askotan gainera, elementu horiek aipatzetu, baina badaude beste batzuk, eta esanguratsua da, ematen direlako bi modalitate ezberdinak une berean. Kasu batzutan, helburu zehatzak daude, oso identifikatuta daudenak, militantzia politikoekin, ezagutza publikoekin, eta beste batzutan nabarmena da bilatzutela norbait hiltzea. Eta nolabait transmititzea edo nor izan daitekela. Kalean pasatzen den norbait, zergaitik, irudikatzeko hortzegola borondate bat, ez zola mugarik. Hau da, guk gure burua mugatzen dugu, eta demokrazia bat egiten ari gara mugatua bada, egiten ari gara nolabait nahi dugulako, baina ez sinetxi edo ez pentsatu behartzen gaituzuela edo behartuko gaituzuela. Eta hor, badaude nabardurak, ez da, atzematen da, kasu batzutan helburu bat daude, eta beste batzutan nabarmena da tiro egiten dutela, inolako zeari gabe, jendeak ulertzeko kontxo, ni izan ninteke, ni ez naiz militantean, baina orduan, badakite horrek eraldatzen ditula posizioak, ez? Zuk sentitzen balin baduzu beldur hori, pentsatzen balin baduzu, kontxo, hau dira 36koak, disimulatzen nahi dira, baina kontxo, prest daude hori egiteko, pues igual ni mugatu behar ditu nire espektatiba politikoak, zen, nik ez dut alakori berriro gertatzen, nahi ez? Eta hori bilatzen zuten, eta maila batean lortu zuten, maila batean, orain ezker abertzale edo abertzaletasuna bera eta independentismoaren bazterketa gaindituta, ezker abertzaleak eta soberanismoak eta abertzaletasunak Nafarroa garaian nolako eraginkortasuna izateak ere erakusten digu San Fermine, 78ko San Ferminetan indarrean egin zuten operazio horrek ere denbora kostatu badare porrot egin zuela. Zen helburu, horpazeon epe luzeko helburu bat bete ez duten. Esto
estaban unas 15.000 personas fuera y 5.000 dentro de la iglesia. De repente la policía empezó a tirar pelotas de goma y piedras a las puertas para obligarnos a salir. Entonces dijimos que estaríamos, aunque fuera 3 días, hasta que se fuera la policía, pero que no podíamos salir porque nos iban a machacar. Entonces entró la policía con un pañuelo blanco y se les invitó por el micrófono a que dejaran las armas fuera y entraran a dialogar. La respuesta de ellos fue entrar con bombas de humo, empezó a salir la gente y la policía empezó a tirar con metralleta. Lander García, historialaria. Baina utzi zue behingoz Frankori buruz hitz egiteari duela 50 urte hil zela. Ados, baina egon, Frankori gabeko frankismo luze bat egon da, eta horri buruz ere hitz egin beharko dugu. Franko hil eta gero, errepresioak jarritu zuen bere horretan, Gasteizko sarraskia, martxoaren 3an, Jurramendi, Amnisteren aldeko astean erelako 7 lagunak, San Ferminak 78, hainbateten bat kasu ditugu, nun, kontakizun ofizial hori, esaten duena trantsizioa eredugarria eta baketsua izan zela, apurtzen da errealitatearen ispilu horretan, ez? Eta Euskal Herrian ongi dakigu. Euskal Herrian herriak kontatu eta kantatu egin du zer gertatu den hemen. Horren adierazle bada, Martxoak Hiru elkarteak berriki egin duen ikerketa baten ondorioz, aztertu dituzte Martxoaren 3ko sarraskia kontatzen dituzten 54 kanta egin direla azken hamarkadetan. Zaila da bat aukeratzea eta gainera polita da jakitea kanta berriak egiten ari direla 50. urtemugara begira. Horien artean, zaila bada ere, bat aukeratzearren, Azera taldeak egindako bat aukeratu dut, asteazken dauka izenburua, eta oso interesgarria iruditzen zait duela gutxi eginda dagoelako talde gazte batek eginda Iruñetik. Eta horrek esan nahi du herri honek ez duela hasten. Horrek esan nahi du kantatzen duen herria ez dela inoiz hilko. Familia zaurituta eta oraindik justizia ez da gertzen. Beratxoen borroiek soilik odolez bete zuten historia, ausarten aldeak berri ereduz eta memoriaz, niengatik da hurrengoengatik nikizuna da ezaztea, kaleak oraindik herriarenak direla. Haustura ala erreforma lana, Naiz irratiaren eta Iratzar Fundazioaren elkarlanaren emaitza da.